mundo ya, tremenda. Eta Logroño en su seno era hincheara. Corto de impulsos, me sube, vuelve a vibrar con el tiempo de la sangre. Hogeita hamabost urteko, con nene valiente. Eta gaitzesteko elkarretaratzea. Berrogeita hamabost urteko gizonezkoa, irail izana aitortu du. Ikotaren hiru seme alabak itotzen saiatu zen Ebro ibaian. Logroño beraz, une honetan bertan ari dira, egiten genero kontrako horma margoan. Eta Iruñean oste, har baino gehiago dira iraso sexisten gatik jasotako salaketak, horrela Iruñarriko mugimendu feministak biharko gaitzespen elkarretaratzea deitu du. Emakumezko batek etxe bizitza batean gertatutakoa bortxaketa alegina salatu du, udaltzainek gizonezkoa atxilotu dute eta epaileak aske utzi du aginduarekin. Gaztelu plazako puntzaren laguntzaz ezarri zuen emakumeak salaketa eta antxa dutu dute konzultatzeko. Iruñako udalak ere bat egin dute jaldiarekin. Eta San Ferminetako bestelako gertakarietan jarraitu zogita bat urteko gazte bat erietxean da Iruñako mediaduna parkean sei labankada jaso ezean. Polizia Nazionala gertatutakoa ikertu eta erasotzailearen bila dabil. Hirugarren entzierroan foruzaingoak korrikalari bat salatu du korrika egiten ari zela mugikorrarekin bere burua grabatzen aritzeagatik. Foru poliziak gogorarazi du entzierroaren ordenantzak debekatu egiten duela entzierroan korrika batela zure burua grabatzen. Bestelakoan Aita Mari Ontzia Sirakusatik etxera bueltan da. Italiako portu honetan eman ditu azken asteak ekain erdialdean eta hirurogeitan ari migratzaile erreskatatu zituenetik. Italiak itxas segurtasun araudia urratzea egotzi dio Aita Mariri, eta kezkatuta daude Europan aztertzen ari diren migrazio itunak ekarriko duenarekin. Ez dakigu oso ongi, zergatuko den rengurtean eta izango da ontzatzea hori argi daukagu. Usaiatuko gara, baino izango da, beti da zaila, baino gero eta zaila da. Etxera itzuli aurretik dituzten kezka horiek guztiak partekatzeko, Mediterraneoan lanean diharduten gainontzeko eta erakundeekin bilduko dira Palermon. Eta Ukrainan Zelenski Azov bataioiko bost komandante omendu ditu eta honek Errusiaren haserrea piztu du. Ukrainar nazionalistek bigarren mundu gerran Poloniarren kontra egindako sarraskiaren jarrak omentzeko ekitaldian batu dira Zelenski eta Andrzej Duda presidente Poloniarra. Errusiaren inbertsuari kaukitu duen laguntzaietako bat. Azken egunetan Poloniako armadak horren adibide argia emetropatu baitutu ekialdeko mugetara. Goizak aur, Zelenskik Turkiatik azto bataioiko bost komandante ekarri ditu bere gazkinean eta Mariupoleko dukontzatak kondekoratu ditu. Ukrainak preso truketarako akordioa duela gerrak iran bitartean Ukrainera bueltatzeko debekua baitzuten. Errepideetan zorut momentu honetan bertan segurtasun saiaren arabera eta eguraldiari dagokionez egunaren amaieran iparraldean zerua odeitsu egongo da eta euria egitea. Eta hegoaldean arratsaldearen amaieran iparraldeko haizeak be odei batzuk ekar ditzake. Gaueko temperaturan aldiz ez da aldaketa handirik izan. Albiste emankizuna eta bien bitartean informazioa une